Egunon Zaldibarko pilotalekutik Olazar txapelketa irailaren erdialdean hasi zen eta 3 kategoriatan jokatu dituzte partidak astero gaur helmugara 3 bikote iritsi da alde batetik eta bestetik buruz buru jokatuko duten pilotariak. Lehendabizi neskak, lehengoan Enara Gamindek eta Laia Salsamendik Zumarragan jokatu zuten Diario Baskoko torneoaren partida eta gaur 3 egun geroago berriz ere elkarren kontra aritu beharko dute. Enrique Airrebeitia, egunon. Egunon. Bueno, orduan bezain partida ona ateatzen baldin bada, gaizki ez. Nik pentote semifinalien da jokatu den modun jokatzen bada partidu ona urtengo da bela. Eta favoritoa Enara, larri bilizen irabazteko? Bueno, favoritu ez, pelotari biseko oso onak, baina neutzat ezberdinek. Jugadak egiten da, frontuin ibiltzen da pelotari zeue, teknikio da Salsamendi. Baina Gamindezek jo egiten dugu eza, da sakau ondo eta arrestau ondo, da hori leterdi barruen bentaja itzela da, ondo saketik eta arrestetia. Da ero gehiago emonezkero, bera tantu dominut amaitzeko bentaja gehiago egiten dute. Kasi Gamindetuk zuteta gara gehiago. Naiz, azte honetan partidu bi jokadute dugu, baina, bueno, horretik, Lauterdien gizonezkoetan gero Zestau, Joanes Zestau eta Arkaitz Murua. Hor favorito behar bada Arkaitz? Nire pentseto eta azkenengoz bata bestien kontra ikusi nitu nien Arkaitzek ioaz izan ogota bite emeretzit gerue eta pelotari intxu aurrien gehiago ibiltero zera kasi favorito Arkaitz gotu. Gero binaka jokatuko dute, Elortzek ezin izango du parte hartu, atz bat hautsita daukalako bere ordez Unas Landa errekuperatu duzue, eta Zubizarreta eta Apestegia izango dira batetik eta bestetik Karregal eta Landa. Bai, Zubizarretak eta Apestegiak semifinala oso ona jokatu duen, ze Licea gaite Landa irabazitzen, gero Landa repeskatu duen Elortze atzamar puntita olako tezio olako jokatu, baina Karregal da Landape bikoto hona egiten da, eta hor kasi iztega favoritu. Geroxeago ikusiko dugu, favoritoak edo favorito ez direnen hortzuk nagusitzen diren, lehen da bizi, nesken partida jokatuko dugu, prest daude, bere lanak egiten hasteko bai Enara Gaminde eta baita Laia Salsamendi ere. Zumarragako partida aipatu dugu, baina aurrez beste neurketa batean jokatu berriak direla esan genezake. Bilbo nahin zuzen ere nazioen ligan, bata Euskal Selekzioaren ordezkaria Bizkaitarra eta Nafarrak berriz Espainiako selekzioarekin jokatu zuen. Garaipen errazagoa lortu zuen Enarak orduan, naiz eta ligaskan elkarren kontra aritu zirenean Laiak irabazi. Beraz, bete-beteko partida espero dugu. Eta alaxe nahi genuke gainera, batak zein besteak irabazi. Partida estua eta orekatua izan dadila. Aipatu duzu, Enrique, aste honetan pare bat partida jokatu dituela Enarak, gelditu gabe dabiltza. Bai, oine Gabon inguru izan da, herrizetan da, leko askotan ipintxeitu eta gero bikotik eta txapelketi bazi da, eta kompromiso asko eta gaztiei jokatu inguru izaten dute, jokatu normala da moruen. Asko jokatu eta gero nervizu fresko dukiti ez da erreza izaten. Zauzketa egin dute, saakea Gaminderi egokitu zaio, partida 22 tantora. Hasi da, emakumeen finala, sake gaiztoa, ondo sartu dezkerra Hormaren aurretik Laia Salsamendi, pelota txaparen gaina moztu nahi zuela esango nuke, erori egin zaio bat eta urdin eta saskira joko du, pilota aldatuko duen edo ez, jakiteko bai. Begiz jota izango zuen pilota bat eta berehala atera du saskitik.
Laia Salsamendik urrengo tantoari ikiteko pilota. Utzen dizen, eragala hundizen da hori. Baina, bueno, oinago, azten deuz da holako batzuk eki normala da. Kapelanen kontra irabazi zuen Gamindek abenduaren 11an final aurrekoa. Eta aste bete geroago Salsamendik eta Zabaletak jokatu zuten 22 eta 16 irabazi zuen Laiak. Jokoan bigarren tantoa. Enara, Laiaren ezker gantxoa. Botera jarri dira berriro gantxo arain, Enarak berak txapa jo du. Bai, intentzio hona izen da, baina. Arriz euskal hori paezen da, batzutan tanto eta bestaten tanto bai besti indako. Isma Pradera eta Josean Sagasta dira epaile lanak egitera etorritakoak. Giro aparta betiko moduan Olazar pilotalekuaren lekuko izateko. Pilota zale ugari gerturatu dira Zaldibarko pilotalekura. Ezker horma handiarekin atera du sakea Salsamendik, ezkerrez erantzun dio eta kanpora joan zaio gero ondoren egindako dejada arro hori, bat eta bi. Ba, ikusi da, nien Gaminde zuloruz doila, zabalea dejada egiten junda, bai, txartu urtotza. Guek kondizioki dugu, ondoin balau, bai, ondoin bida horretako. Enara Gamindek ez du zozketak emandako lehendabiziko sakea baliatu, bigarren aukera oraintxe izango du Laukiztarrak. Sake ona. Edarra. Ezin. Sake ona, eta semifinali molantxe sake guazen, baina erdize pino gehiago olantxe gormara. Bagala, hor miniten dugu. Da gero behon errezta gondo. Horrak lauta gerdi barru asko esan dugu. Atzelaria da, baina aurrelari honenaren pareko sakea dauka. Baina nola hartzen duen, botean nola eragiten dion. Eta ondoren, norabidea eta abiadura ematen nola saiatzen den. Oraingoan ez du behar bezalako boterik egin eta horregatik erantzun ahal izan du eskubiz Salsamendik. Txaparen gainekoa, ezkerre zabaldu Laiak, bolearen bila. Ez du eskuan ondo sartu. Gaminde, botera jokatu behar azkenean, naiz eta hasierako asmoa airez jokatzeko zuen. Gaiztotu egintzaio Laiari eta txapara. Aurreneko aldiz, gainetik eta markagailuan Enara Gaminde. Bai, jolan pelote duen bera frontoien oingo tantu ento kazako ibilti, bai, lan domine eta azten da kantxin erditi berak. Hor domina egiten dut, eta gero errestasun gehiago egiten dut tantu amaitzen. Oingoen ez dugu bierri zen, bai, hortik bagaki beren frutu dutaten jugadeak. Pelotak Enriquezer dira, torneo gehien txunetan antzekoak erabiltzen ari direnak. Bai, honek Amerikak eta sartzen pelotak zerei zelan da, Zulaikei eskatute gazik ez da eurok ibiltzen joena nesken dago ineko mista. Gaminderen sakea, ez du gurutzatu, ondo jaso du eskubiz Salsamendik. Ezkerra sartu behar orain kantxaren erdira, Sotamano sartu nahi zuen, lehentxeago gurutzatu egin zaio. Ez dutza bentak eginak bebaia. Lehen da biziko bitantoak, Salsamendik egin ditu azken laurak Gamindek. Hortxe ikusiko duzue. Pelota gainean zuen arte ez duela ikusi. Baina etzen buelta emateko modukoa, 4-2.
Salsamendi. Airez Nafarra. Botera Bizkaitarra. Erki gurtzatutakoa txoste egin dio pilotak. Aukera hobea. Atzera joan behar Salsamendik. Gaminde. Moztutakoa. Mendean hartuta dauka. Eta zeinen doktore bukatu duen gero txokotik zabalera txaparen gainean goxo utzitako pilotak adarekin. Orain arteko tantorik txalotuena. Harto moztu ben jo zabalera, elegante. Zaldibarren gara, Olazar pilotalekuan bertako torneoko lehen dabiziko finala ikusten, ondoren lauterdian mutilak arituko dira eta geroago binaka jaialdeari amaiera emateko. Gaminderen sakea, lehen dabiziko biak onak egin ditu, baina azkenekoetan orman sartu ezin da dabil. Salsamendi. Oso aurrean harrapatuko du Enarak. Ondo, beti gora ezkerra irez atera eta Salsamendi. Gaminde. Aukera laukiztarrak oso ondo. Bai, eukeri horbesti egiten dugu. Eukeri pelota soluzi jota entregadi hartzen da genean, hortik egiten dugu. Tanto erdiz eta gero amaitu, aukera hobi egiten da lagoitzen. Seigarren tantoa jarraian Enarak egin ondoren atsedena eskatu dute, miren larra arte dago Laiarekin. Bakoitzak Enrique lau aldiz partida gelditzeko aukera doka. Lau deskantzu minutuko. Ez da nekearen eraginez eskatutako atsedena izan Salsamendirena, baina norabidea aldatu nahian edo eten egin du partida, ea minutu hori pasa eta gero nola sartzen den kantxan eta ea aldea pixkanaka jaten hasten den. Pilota banarekin ari dira jokatzen. Etekin ateratzen ari zaio berak plazaratutakoari Enara Gaminde. Zazpigarren tantuaren bila abiatuko da. Urte biribila izan da Bizkaitarrarentzat 2025 gaurkoarekin ginga jarri nahi dio urte zoragarriari. Atzera joatera behartu Salsamendi Gamindek. Airez sartu nahi, baina lantxarrak dira horiek. Ondo ikusten da Gaminde, hain este partidu jokatut eta onaren ondo. Sakeari esker agintzen hasten da eta zaila da. Enara agintzen hasten denean tantoak beste aldeko joera hartzea. Zazpi tanto jarraian egin ditu. Hamargarren tantoa jokoan. Salsamendik eskubi zeraman pilota hori. Edarto. Iritsi bai Salsamendi. Zuloa ezker hormaren inguruan zegoen, antxe jarri nahi izan du pilota, ez da askoz gehiago behar izan 8. tantoa lortzeko 8-2. Join be Salsamendi bilurtu ina, aurretik kruzeu biharzen dut, aurretik kruzeu eta pelotiaz burun jotako moroko aukeri eukideu bestiek eta apurua bilurtu ina.
Asko behartu du. Hor denpori galdu behitza. Aurreko pilotaka da ona izan da, Enararena kantxatik atera egin du aurkaria. Eta gero barrura itzularazi. Lehen bitantoak Laia Salsamendik egin ditu, ondorengo guztiak orain arte, Enara Gamindek. Ezin, azpitik etorri zaion pilota horri altura eman, sakez egindako bigarrena. Emonda etorri da, tirika atxu ina. Bai. Hasta, zazpiko horrezan onda hankak eta handik emoni miseko buena itxeko, zazpitiko lan buena zaki itxeko, apur bat emoni miseko. Indarra zakarren pilotak eta ibili egin da. Zoruan pilotak bat egin duenean. Alde handia markagailuan lehen da biziko zati honetan oraingoz. Enara Gamindek. Orain bai, ezker horman sartzeko gai izan da. Eta gero pilota oso aurrean harrapatzen baitu. Begira, orain ere. Zer nahi egiteko aukera. Eta beti defensa lanean. Salsamendi. Bera, beti eukerako pelotiaz. Beti dozarritzen da hor eta gatxada partidi buelta moti. Nahiko itxotza eustiaz. Lau pilota eraman ditu, boskarrena, ez da iritsiko, 10 eta 2 mendean hartzen du neoro, sakeari esker Enara Gamindek. Bai, zeriza jokatzen dugu, Naiz de bentaja hundizaskun jokatu bida morun. Zeriza eta gero amaitzen dieni lagunen, bai amaitu arte, bakotxa berene lan haitzen. Begira ze sarrera daukagun urteroko legez gaurko datarekin. Zaldibarko Lazar pilotalekuan. Oreka gehiago nahi dute ikusleek, baina oraingoz berdintasunik ez dago lehen da biziko final honetan. Enara. Luzea pasea. Beste sake bat aterako du. Sakeari esker, orain arte zuzenean bi tanto lortu ditu, baina beste askotan gehienetan tantoa bere alde jartzea lortu eta oso eroso jokatzen ari da. Ona bigarren sakea. Aukerakoa berriro, laugarren kuadro inguruan. Salsamendi, lehen balen tanto egitea konbini. Ondo zabaldutakoa, iritsi da Laia. Berriz ere lehen gotokira oso ondo. Txaloak Enara Gaminderentzat. Bai, atzeladezek ez da gala jogatzen leute erdi barruen da, esaten da, bai, Honek atzeladezek izenaren ondo jogatzen dut, Lehen bondi pelota ez mutilek izenaren atzeladezek ondo jogatzen da leute erdi barruen, Hasi, Erkolo eta Arretxe eta horre danok, Barriola eta horre danok leute erdi barruen ondo jogatzen. Errandonea bera ere iritsi zen finalen batera. Naiz eta azken urteetan gehiago nagusitzen ari diren aurrelariak, bai lauterdian eta baita kantxa osoan ere, mutilei dagokienez. Lan erdiak egin dituen Enara Gamindek, beste erdiak falta, sake gogorra izan da. Oin bezake ona, Oso ona. 12 eta 2 asko zorekatuagoak izan dira beti, bi pilotari hauen arteko neurketak. Bai, gaur Salsamendi besta, bere maili, itxi bestotza ikena. Gaminden kontra ez topetako gaur egunien emakumia. Ez da itzakien eroso zer bentaki monda izin bideo, estantzien ez da erreza.
Honen txunaga hontxe dira, Gaminde eta Zabaleta. Erdi-erdiko sakea, baina eman da, orain bai. Frontesetik atzera atera duela Gaminde. Salsamendi Sotamanoz, bolea zenara. Zabalera maita eramandako pilotaka da, baina gero deja da. Okea kanpoan egindakoa izan da. 13-2 ezin hirugarrena egin Nafarrak. Hartu gotat, ezin da arrizgo du, apur bat tantu ikin ezin hainbeste denporan da, arrizgo dut etxartu urten. Ondo urte malotza, Saki eta tantu batzuk gaber. Ondo gotat onda, Bai. Txapan egin da. Intentzioz bukatzeko, baina ezin. Gaminderen sakea. Bezkola burri, no ondo, Sake bueltan ezkerraren bila. Ondo laia. Altura. Gamindek. Eta pilota ahoko zuloan berriro. Dejadarekin 14. Goiti bera esaten dala dominetan du. Aurri inatzin, dominaua atzin egiten dugu, amaitu horrik. Irten bide zaila duela ematen du Laia Salsamendik. Sakearekin asko behartzen baitu eta ondoren pilota oso aurrean harrapatu. Eta dituen doaiak. Oin dekadi elegantein da. Pentsatu zarren oin Salsamendi irun onda eta anorriena dejada labur-laburrein ezkero helduzi. Partida erditik aurrera eginda. Nekea ere ezin esan. Sentituko zuenik. Partida nahiko azkarra baitoa. Eta beti agintari dabilenak askoz ere gutxiago egin behar izaten du korrika batetik bestera. Eta alde horretatik Enarak partida nahi duen bidetik darama. Beda ikomeniako morun partidua. Tanton bat eroin Salsamendik eta apur bat Sakien da handik eta hemendik apur bat enredetan badau, ez teko erreza. Pasa ote zaion airearen bila joatea edo lan zaila dira horiek, baina Sakearekin nola ari den agintzen ikusita, behar bada pixka bat ikaratzeko aurkaria edo aldarazteko edo Enara Gaminde 14-2. Tanto guztiak bata besteren atzetik egin ditu. Erantzun hona eman dio, baina berriro ere atzera joan behar Laiak. Hortxe du aukera. Ez da ondo jotako pilotaka da izan, baina txapa du. Enararenak. Hirugarrena orain txaloak Nafarrarentzat. Horeka nahi duela jendeak, Enrique. Bai, jende partidu ikusi du. Normala da modu. Arratzaldi pa ez da entorretxe partidu ikusi. Bere pilota eskatu dio epaileari Laia Salsamendik eta Sakearekin zer egiteko gai den. Sake ona. Eskubiz jarri da, bipareta, tanto izango da.
Azkar bukatzeko aukera ikusi du, eta ez du alferrik galdu. Lehen da bizi ezkerrez ematen zuen joko zuela, baina gero egokiagoa zela ikusi. Eskubiz Gaina jogan era, ze Gamindet ja pausue eskerrera injau. Da gero beste aldera. Laia Salsamendi. Ezker Ormandiarekin atera du, aire ez jarri da. Antxoa bai hona, baina txaparen gainean egin du botea, pena. Merezi izu dut jo, lehenengo zaki eta gero eskerrei alan mostia. Suerte txarra, lehen bebesta bota dut, suerte txarra auki dut. Hori ondo da bilen nien, ondo urtetan da, zarritena txarto da bilen nien, jugada betxartu urte. Dotore markatutakoa izan da. Baina, ezin bi tanto baino gehiago jarraian egin. Bi egin ditu partida hasieran, bi aurkariak 14 zituenean, eta orain berriz ere, sakea Enararen baitan. Botera jarriko da Bizkaitarra. Ondo Laia. Ezkerra aurkitu nahian, kanpora orain Gamindek. Boskarrena. Ganetik pasagun izin da bintxo Gamindek, baina larro izabalduta. Ez danak ondo urtetik besta. Ganetik pasaute zabalina, tantu dominetik besta erreza. Laia Salsamendi. Aztertutako sakea eramateko gai izan da, dejadori ona da, tanto. Binak egiten ari da tantoak, Nafarra. Baina aldea jateko askoz ere gehiago beharko lituzke. Bolada luzeagoak. Bueno, banan egin eskero juten da, baina egin bida. Salsamendi. Ez da sake hona izan, baina askotan zailenak hori etxek izaten dira. Laia. Luze txokoan. Ongi atera du ezkerrez. Enarak, bolea Laiak. Sartu du bere zepoan berriro. Sartu da bat kailo da. Pelota soluzi eta tantu dominak. 16 eta 6. Azkar bereskuratu du sakea. Enara Gamindek. Eta 25ko pilotari onena izan da, zalantzarik gabe. Laukiztarra. Banaka zein binaka. Oso emaitza onak lortu ditu. Beste 6 tanto behar ditu. Bukaerara iristeko Enara Gamindek. Oso ondo. Era bat engainatu du. Oso zabalera eman du Laiak, dejada zabalean egingo zuelakoan. Baina motxean jokatu du. Txokoan ordea. Izakin tanto ez da duen behi entregadi eurrien harrapolta, entregadi horan eurrien harrapoltzkero, eukerazko gero. Haiten badaki, horma bize joten zulora dejadi eta horrek ez dugundu ititu.
Helmugatik gero eta gertuago Enara Gaminde. Sake ona. Ezin. Erantzunik eman Laia Salsamendik. Saketi egiten dugu. Minon dize eta gero tanto egiten ez daitu zarretzen entrega dira rapauta. Horri joko ondizu datotzen. Da berak resta ondo. Zuzenean lau tanto sartu dizkio Enarari eta beste askotan sake bueltan erraz agintzen hasi da sakeari esker. Lau tantora du garaipena. Eskubiz jarri da, toki gutxi zuen, baina moldatu da eramateko. Deja da hori txaparen gainean izan baliz bai, baina txapapera joan zaio zazpigarrena Salsamendirentzat. Bastartu gehiako, jotoko sasoien bastartu gako eta deja de dizetu azetzi ez da erreza horreta. Salsamendi. Gamindek ezkarrez jaso. Ondo Laia. Beste pilotaka da ona Eskubiz. Berehala airearen bila, baina bolea ez du behar bezala jo. Eta aurkari hasi da agintzen, erantzunik gabe utzi du. 19-7. Bolei, ondoa sartu duzik, jane itxizka gako zuluen demolitzitza horrek. Da arrizgau bari, tantu berak bape arrizgau bari gemon da, bestik erun ez justuen. Hiru pilotaka da ondo ditu Salsamendik, ondo joan da airearen bila, baina ez du asmatu pilotarekin bat egiterakoan, bere burua salduta gelditu da eta Enarak ez dio barkatu. Olazar torneoa irabazteko gero eta gutxiago gelditzen zaio Enara Gaminderi. Balekoa da sakea, iritsiko alda ez. Sakez zuzenean boskarrena. Ez, genuen Enrique horrelakorik espero. Ez, hain errezio hasiko da nik ez baina. Jokatzen mondo da bilbera, Gamindez da bile, dana jokatzen da, klar. Hola, nerrez da bile nien urten bedana ondo iten da errez egon. Laia Salsamendi etxita. Gehienez, markagailua itxuratzea izango du orain helburu. Ea, sakeari nola erantzuten dion. Ondo. Gaminde botera jarri da. Beste saka bat. Hirugarren pilotaka da. Aurrekoak baino luzeagoa. Asko behartu du Laia. Eta nahi duen egiteko aukera du hor. Oinetara, tanto. 21-7. 6 tanto egin zizkion Kapellanek final aurrekoan Enarari. 7 orain arte Laia Salsamendik eta ez du askoz gehiago egingo dituen itxurarik. Txaloak entzungo ditu Enara Gamindek azken sakearen atarian. Sake bizia, ondo erantzun dio Eskubiz Laiak.
Altura eman da Nafarrak. Antzera jokatu dio Bizkaitarrak. Aurrean Laia. Ez du gozatu. Gaminde. Harrapo du batza preso. Tejadaz bukatu du. Azkena. Olazar Tornioa. Enara Gamindek irabazi du. 22-7 lehen bitantoak Laiak egin ditu. Baina ondoren erraz nagusitu da Bizkaitarra. 2025ko pelotari onena izan da zalantzarik gabe. Enrique eta antolatzaile ere pozgarria. Palmaresen bere izena azaltzea. Bai, lehen euki genduen iez ezan jokatu zuko minetik, bai urten atzera ondo. Ba, posik, Bizkaitarra bat txapeldu urten da bela eta posik. Zorionak. Eskerrik asko. Iaia partidurik gabe gelditu dira etorri direnak. Bueno, bai, hasikeratik saiatu naz hori fuerte moten, hasikeran distantzia hori hartut emanun lasaia jolasteko be, eta bueno, lortu dute hasikeratik distantzia hori lortzea, eta gero amaieran be igerri da. Ez diozu jokatzen utzi? Ez, bueno, bai hori da intentzioa, ez da beti Laian kontra. Aurrean arrisku asko dekon pelotari da, eta ni aurrean ez da nire punturik fuertena, orduan bueno, saiatu naz inderraz jolasten, eta min indotzit eta posik. Bueno, 2025 azte zina. Bai, hori da. Urte oso polite, amaiera be borobile eta bueno, oso posik eta bueno, ondino lanean jarraitu behar da. Arte berriari zer eskatuko diogu? Bueno, ez dakit, aurtengoa bezala izetea saia izango da, baina bueno, sentsazio onakaz banau, hori da garrantzitsuena. Eskerrik asko. Bale, zuri. Urte ikaragarria izan da. Enara Gaminderentzat ia txapelketa guztiak irabazi ditu bai banaka zein binaka, eta datorren urteari ilusioz ekingo dio zalantzarik gabe. Amaitu da beraz lehendabiziko finala, berehala helduko diogu bigarrenari. Eta bigarrena hasten den bitartean, 2005ean Jon Apezetxeak eta Mikel Gonzalezek pilotaleku honetan bertan jokatuko zuten finalaren tanto batzuk ikusteko aukera izango dugu urrengo neurketa hasten den bitartean. Zaldibarko Olazar pilotalekoan gara, dakitzen bezala, orain lauterdiko finala izango dugu. Lauterdian Apezetxa eta Gonzalez izango ditugu aurrez aurre, hor dira jadanik bi pilotaria kantxan. Hauek dira, urten, 18. ekitaldi honetan, finala harrapatu duten pilotariak. Eta bere terrenon esan genke, Mikel Gonzalez menperatzen dabilela oinartean bintzat. Jaso Gonzalezek. Motore, Apezetxea, jaso ere Gonzalezek, orain ezkergantxoa, kanpora. Ondo jotako ezkergantxoa izan da. Marka joan bat eta hiru. Olazar txapelketako lauterdiko finala da hau. Azpitik sakea. Abiadura emoten duzu, ez da sake luzegia izen, baina itzelezko abiadura emoten duzu eta hortizik agintzen hasi behar dau saketik bertetik, ez? Laburrantzean izten baduzo, bai badaki Jonek tantua ondo amaitzen. Ondorioz hortik, 5-6 kuadro ingurutik danapen lan ugari izaten dabe eta momentu arte, iruta hutsa aurreatu badabe Jon Apezetxea sake hartu dauen eskeroztik, Mikel Gonzalez tantua bere aldera ekartzen dabil, eskubiz ondo emanez, eta defentsa lanetan momentuz sakartu duenetik itxiten ebile barri izan da. Ipar eta Gonzalezek, erretan llegatu da Apezetxea, bolea, hori ez, oso bizia, laburra izan da, eta kasu horretan Apezetxea zabaletik barrura ez doiala konta izan da. Erakargarriago izaten da jaialdia, ez? Gogoratu bi pilotari hauek profesional mailako enpresekin ari direla entrenatzen.
Berriztarra Asegazperekin eta Goizkoetarra Asperekin. Ederra orain ere, Mikel Gonzalezen kantoa. Gustatu Apesetxeak, ez da txarra? Eutxi Gonzaleze, ondo. Horrezko asmatu Apesetxeak biparetak, ez da barrotatik. Hori ez da barrotatik. Bere burua saldu du joan Apesetxeak. Bai, baina... Bikolpe hona jo eta gero hor... Bai, baina igual lehen esan duguna, Mikel González. Baztertu dintzei ezker gaitxau, barruan da. Paso González, bolea. Era Apesetxea. Lehen esan duguna, zikantxoa ona izan da. Eta horrek beti iragiten dugu Ruidezen puntua. Paso González, Apesetxearen sakea. Aukerako edo Apesetxeak, ondo luzatu du. Ezker paretaren bila, tanto... Zortzi eta Magost, ondo jokatu du Apesetxeak kantu hau, ondo sakatu du, eta bigarren kolpe ere ederra izan da. Hemen Zortzi eta 10 markagailuan, falta, ez da harritzekoa, baina Azpiti jotzeko itura duen pilotariak falta bat egitea partidan ez da harritzeko. Aurreat egin da, Apesetxea, boleaz, eta jaso, Mikel González jaso, hori da. Hori bilatzen ari joan da, badaki jakin da balako hor tanto daukola. Aurreko bolea txarto jotakoa izan da, baina normalean txarto jotako horrek izaten dira arriskutsuenak. Mikelek, baina Mikel tanto honetan be barriro agintzen hasi da eta ikusi behar, tanto hau nora joaten dan, Horre, luzatu du Zabalean Gonzálezek, eutxi Apesetxeak. Txapa gainan da, tanto? Bai, desamotxean nik uste Zabalerantz bideratu nahi izan dagoela pelota jonek. Zabaltzeko postura egin jarri du. Sakez, tanto, Goizuetarraren zat. Erne, 15 garrana du, 15 eta 18. Labur geratu zaio, biparera jo ditu, harrapatu Apesetxeak gurutzatu, Aidez. Eraman du, nola edala, ahoko zuloan utzi da Apesetxari eta tanto, ondo bukatu du Goizuetarra. Horra, ahoko zuloan ezin jango itxi pelota. Motore luzatu du, Apesetxeak, eutxi Gonzálezek, zabalduz. Dejada. Lekutatik egin du bipareta Gonzálezek. Arrotu, buruz behin pasan nahian Apesetxeak. Eutxi Gonzálezek, tanto polita doa. Ondo González. Apesetxari da agintzen, González defentsan. Agintzera pasatzeko aukeran da Berriztarra, ordu. Biparetak. Aixa llegatu da Apesetxea eman egin dio. Paso Gonzálezek. Bila, txokoan, harrapatu. Paso Apesetxeak eta baita Gonzálezek eraura kantoa joan Andreo. Zabalean, dikaina. Artizan. Aurreko pelotaka Mikelek pasintzi pizka izango baleu. Ba eskerra sartu eta Zabalean gozo zeroan da tanto egingo eban. Bai. Hori ez. Atera gehiago dutez momentuz Berriztarrak, kontu bakarra egin beharra dukolako, baina ondinon kontu Jon Apesetxeakin. Aso du sakea. Sake derra eroan da bai. Gurutzatu Gonzálezek, ezkerrez luzatu Apesetxeak. Arrotu Gonzálezek, Aidez. Tokoan utzinea izan du, etxai ondo geratu. 22 Mikel Gonzálezek irabazi du, Lauterdiko Bazar txapelketa.
hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat. Zaldua Kirol Elkarteko pilota taldeak 1980 urtean antolatu zuen estrenekoz pilota txapelketa. 4 urtez arrakasta handia izan zuten, gero pilotalekoa konpondo egin zuten eta 1988 aurrera etenik gabe urtero antolatu izan dituzte txapelketak. Lauterdiaren barruan eta binaka lehendabizi eta azken urtetan emakumeen lauterdikoa ere jokatzen ari dira. Enaragamindek irabazi du 2025ko txapelketako lehendabiziko finala uste baino errazago eta orain lauterdian bi gipuzkoar arituko dira Joanes Zestau eta Arkaitz Murua. Sarrerakoan aipatu digu Enrique Agirre Beitiak bien arteko aurreko partida bat irabazi zuela. Arkaitz Muruak baina lanak emantzizkiola Zestauk emeretzi okerezpanago Enrique. Horrek esan nahi du gertu egon litekeela aurkariaren gandik eta saiatuko dela gaur hemen Olazar torneogo azken partidera bazten. Bai, gaur finala eta zelan jarten den pelota zelan loina eta nerbizu egin zelan datorren da hor gauz asko jokatzen dute. Nik bentot partidu ona ikusiko.
berotzen aritu direnean, txaparen gainean oso motz ateratzen saiatu dira biak, eta horrek esan du behar bada partidan bertan ere alaxe esakatuko dutela azpitik eta indarra handia eragin ez pilotari. Bai, gero, klaro. Eta gero hemen besta, eseten eta bakarrik, eta gero resta duen bida. Zelan restatzen da, ben. Giro itzela daukagu Zaldibarko Olazar pilotalekuan. Gaurko egunez pilota zaleen urteko itzordua da, giro bikaina izaten dugu. Bat da beteta egotea eta bestela finalak nola bizi ikusten ikustea. Arkaitz Muruaren sakea izango da. Erra. Nahiko egin du zestau pilota hori jasota. Engainatu egin du orain eta oso eskuinka da ona izan da bat eta huts. Bat eta huts. Saka ondo injau, resta ondo injau, peloti restetin ekuin jau. Oso zaila bai. Hor ahoko zulun harrapu da nien, garapur bat engaina injau, lehenko pulsu Zaldibarra, edo Zabalera injau, da hor da zailo garapeti. Tozu hor zelan abizetan dana engaina injau apur bat. Altzotarraren bigarren sakea. Ez du asmatu botearekin, lehen da bizikoan bezain beste. Goleaz orain. Ezkerreirez Zestau. Agintzen esteko aukeraren bila Adunarra. Luze Ezkerreirez, baita Murua ere. Hortxe du kantxaren erdian agintzen azteko aukera utzi izan balu, agian luze izango zen. Bai, hainbaten bai, ikutu itza bera peloti, bai, ikutu espalotza, pasako zen. Hortxe ikusiko dugu, pilotaka da jo eta gero, konturatu dela, agian lauterditik atzera ingo zuela botea. Horre biliko zen, Bai, egira, berari iruditu zaio pasa ingo zela bai. Bana! Ja, Zestauk nola sakatzen duen. Sakau bizok ondo honak. Genealin bazten da gaztietan, sakau hobeto horrez da duino. Eskubiz, ondo jaso du Muruak. Kontrakantxatik bildu behar izan du pilota hori. Gelditu egin zaio pitin bat pilota irristatu da Zestauri. Aurrera egin du Murua, gairaren bila, beti gora, kanto. Zestauk etzekien ongi nuntzegoen eta pasa izateko arriskurik baote zegoen. Sartzea erabaki du, baina bestela ere barruan izango zen. Zestauk bera galdu da apurua jokuen da urten injau, da bestia dominetan hasi da, gara, behin dominetan hasizko lauterdi barruen gero. Hor, entrega dutza eta beti gora jotako pilotaka da horiek arriskua izaten dute, baina kasu honetan indar gutxirekin propio jo du altzokoak. Pilota luzeegi atera etzedin, 2-1, Muru aurretik. Ona, oso ona. Helduen ja, egutek ez da duzen. Ez que zazpizen restauta, Zabalera junin bida. Restauten parazko inguten bai, oino gitxea bia. Baina nola gelditu duen, pilota. Bai. Galga jarri dio pilotari tako egin. Geldi alditxo bat egin du Zestauk eta behar bada horregatik ez da bigarren bota egin baino lehen. Dudau modun edo jauta. Etzen ere zinezkoa, baina ez du gorputza ondo jarri Zestauk. Ez da jarri, bero ez da jarri ondo. Gorputza datorrezako pelotia.
Sakez Arkaitzek egin duen lehen dabizikoa 4-1. Muruaren sakea. Ez zion erraztasunik eman nahi eta iaia abiatu egin da golpea tira baino lehenago. Bai, frisa. Gutoko. Aurrekariak horretarako izaten dira, lehen sake errematearekin tanto zoragarria egin eta zestauk badaki ezin diola frontisetik gertu pilotari gutzi. 5-1. Bana egin dute, baina azken 4 tantoak altzokoarentzat izan dira. Erdi-erdiko orain, baina eskuiz ezin behar bezala atera, denbora eskatu du. Azken 3 tantoak Sakez egin dizkio aurkariak. Gorka Tolosa Arkaitz Muruaren botileroa eta Joanes berriz aitarekin, Miguel Angelekin. Gorka Tolosa, Jokin Altuna, lehen guzuaren botilero izan hori da profesionalen partiduan. Baina klubean ere lanean ari da, eta bertako pelotari laguntzera ere etortzen da. Beharra ikusten duenean. Bai, ez da, iguela izango, altu nahi aholkuak emon honi emon, zeak errezetxeko gauzak honekin ezin ez da maila bateko botilerutzi izango. Azken 3 tantoak Sakez egin ditu. Eta behar bada aurrez egindakoak hobeak izan dira. Azken 3 baina. Baina errestuan utxe egin du. Adunakoak. Partida eten eta ea agatsak zuzentzeko balio izaten dion. Muruaren sakea. Oraingoan bai, ezkerrez ondo. Ezin, zabaleratu egin nahi zuen pilota hori, baina norabide egokirik ezin eman eta bigarren tantoa Joanesentzat. Bai, Joanes prisa zibide da, jo orduko ize pasetan azitxo ondata. Peloti pasau arte pasau zin, zostantzien buruko hartzeko espuesto onda. Beste pilota bat atera du Saskitik Joanes Zestauk. Lehen aipatu dugu, lehen dabiziko partidako pilotak Zulaikarenak zirela, hauek, Enrique? Honeko bai. Zulaikarenak. Honeko bai. Zulaika eta Fermino, este bi. Zestauren sakea, ona sakea. Arrestori Kaina. Bolea ere oso ona. Ezkerrez jarri da orain botera, ez du aprobetxatu erdi-erdian utzi baitio, ez eta Arkaitze gurrengoa ere. Bolea. Ezin botela ester pilota hori behar bezala jo. Hirugarrena Joanesentzat. Oinguen apur baten mejor dala sale Joanes, oinguen hobeto txoa jogatu da. Apur bat asenta duro, partidu jarri. Min hartzeko ere ez dira pilota hori egonak izaten. Ez. Baina, zorionez, ez zaio horrak hori gertatu Arkaitz Muruari. Partida bizia jokatzen ari dira orain arte. Hala. Laburregi atera du.
Enbeste kosta zaio lehen sakea berreskuratzea. Noin hori erregalu egin. Publikoaren marmarare entzun dugu. Bai. Eskuak pilotarekin bat egin orduko denak konturatu baikara pilota hori. Ez zela laugarren edo hirugarren marrara iritsiko. Muruaren sakea. Ez du Zestauk ezkerrez txaparen gainean ipini. Eta orain ere lehen esan duguna, behar bada azkarregia behatzen da pilota errestatzen duenean. Sasoi normala, behin jau, inapuru bat aurrera juti ondoen jauz, ostantzin orman jodiko handa. Bezaki izendata. Orman harrapu dugu, Kumbi ban gehitxu aurrera. Era atzero da garatu. Alde polita lortu du, baina orainek asko falta da. 8 eta 3. Zazpitik eramatea ez zen bat ere erraza, norabide egokia zuen, indarra ere bai. Mina handia egiten ari zaio orain arte. 5. tantoa du, zuzenean Arkaitz Muruak. Altzutarraren sakea. Ez du nahi bezala errematatu, baina txokoan gelitu da pilota. Aurkaria zabalean 10 eta 3. Bai, suerti egin jau, ni neupepen dute zabalera jote jundala, eta Zestau zabalera junda zuzenin, da utzein jezulun gatu danin, egarra pozin. Ego bulta uzinatzea. Hortxe ikusi dugu errepikapena. Bere nahia bestelakoa zen. Eta gaizki jotako errematearekin lortu du 10. Ezker Ormaren ondoren atera du pilota hori Zestauk eta aukera badu hor nagusitzen hasteko eta kantoa berarentzat izan da. Utzi egin baitu Muruak luze izango zelakoan. Bezaka edarra emon behitza, baina ez da pasak, leute hartze. Partida hasieran pilota bat utzi izan balu. Konturatu da, seguru asko pasa egingo zela. Oraingoan ordea, begiek ez diote lagundu. 5. tantoaren bila Joanes Zestau. Pasa. Luze atera duela. Adierazi du Isma Pradera. Atzeko epaileak. Saketan semifinalin beki bazen arazuk, bata Luzia ibesti laburrei semifinalin betzan ibili saketan ondo. Zestau. Egurrolaren kontra 22 eta 20 irabazi zuen final aurrekoa. Aurrez Ibar Luzea mendean hartu zuen 22 eta 11 eta lehendabiziko aurkariari 18 tanto egiten utzi zion. Bigarren sakea Zestauk, ondo Murua. Airez orain, altzotarra ederki. Oso erremate hona izan da. Aurkaria preso harrapatu du. Zuloa zabalean zuen eta bai ondo bideratu duela pilota nahi zuen tokira. Binaka, holan gaintxu goz, gero da, kantu hilik eta lauterdi barrun bat gehiago. Lan erdiak egin ditu Arkaitz Muruak.
Ondo altxadu pilota hori Zestauk. Efektuarekin jokaldi egin nahi izan du Arkaitzek etzaio ondo atera eta kaskarragoa Zestauren urrengo pilotaka da. Eukeri hartu da nien apur bat Zestauk bat aprobatzen. Zabalera jo guran bai larra kanpora. Berriz ere esertzeko baimena eskatu dio epaileari Zestauk eta etorri da Aitarengana. Berdinketa bakarreko finala daramagu. Bana egin dute pilotariek. Baina geroztik askoz ere tanto gehiago egin ditu altzotarrak adunakoak baino. Eta Gabon kantekin hasi dira, Enrique, orain arte isilitza den. Bai, jentia nimitan hasi da. Urtero, giro bikaina izan ohi dugu Olazar torneoko finaletan. Ikusten ari garena, bigarrena da, ondoren binaka jokatzen ikusiko ditugu, Beñat Zubizarreta eta Unas Apeztegia, Gaizka Karregal eta Unas Landaren aurka. Bai, muluak sarrera pilotxu hartitu eta oina irabazten dan binti ikusi da ni postu ingo zian. Hori hona da, entian bintien sartzia. Bigarren zatiari maldan behera ekingo dio Arkaitz Muruak. 12-4 aurretik dela. Zestau. Bipareta efektuarekin iritsi eta jaso baina liurre du. Frontoi osoa tantoa bukatzeko Arkaitzek. Merito handikoa gantxoa eta baita ondoren Zestauk jasutako pilota hori ere. Kantu edarra, saka du ondo, horrezta du ondo. Zabalera gantxu bai, horma biku, junda harrapau. Da gero bueltan, atza zuloa muztu, ja hori harrapeti, ja, imposibilizan. Amalaugarren tantoaren bila Arkaitz. Gehiegi zabalitako pelota hori kanpora Zestauri 14-4. Kabide ezin da Zestau, frontein. Sakez zuzenean 6 egin dizkio orain arte. Euskitza, mutil gazti ikusten etorretja, partidu gitxi ikusiko dut. Lanik ez da, la ere, frontoira etorri behar. Hori da guztau, gaztiek ikusti, gero zelako datozan jakiteko. 14-4, sake pozoitxua, ondo jaso du Zestauk. Molea luzea, Arkaitzek bila doa, baina erdian gelditu da, aukeratxoa Zestaurentzat. Bata jokoan bestea zabalean, mendean nork hartuko. Azkenean Muruak. Bolea, gehiagin etxitakoa izan da. 5-14. Harto bota ikusin da, lartsoa arrezgeta. Abiaduri mototzen peloti jai, Bai, teknikoki noi handiak ditu, baina bizi ateratzen zaio pilota eta oraindik egiteko dagoen mutila dela ematen du. Fizikoki. Bizek egiteko nina. Apur bat injergeiza hartzen da, nina kilo batzuk eta injergeiza emongo zone pelotia. Lehen da biziko finalak oreka gutxi izan du. Bigarrenak orain arte ere bai. Eta ala,
Ara, bigarren oparia, oso antzeko egoera, markagailuan oso atzetik zigoala, sake hartu, eta bolara ona harrapatu beharrean, opari aurkariari falta eginda, bigarrena du. Bigarren oparitze, horre tanto bizok asko izango da, Noera galdu, noera tanto egin zakien, horre gaukero galduzkero partidu aztik atxada. Martan toko zulua markagailuan, Arkaitz Murua. Ona sakea, oso ona. Hori sakea puntetako moduko izin da. Bai. 16 eta 5. Joanesek behin egin ditu bitanto jarraian, eta beste hirurak banaka egindakoak izan dira. Aurkariek berriz partzial handiak sartu dizkio. Eta horri esker ari da aldea areagotzen. Murua. Oso luze. Esoa jaso du epaileak, bigarrena atera beharko du. Murua bat bada gaur egun profesionaletan, baina ez du honekin zerikusirik. Ander arrasatekoa da. Eta hau, Arkaitz Altzoarra. Ander Murua gainera hemen 3 urtetan finala joga dute segizen. Bai, hori esaten ninduen. Gustoko pilotalekoa zuela eta gustoko torneoa. Zaldibarko Olazarkoa, Anderrek. Bigarren sakea, ahulagoa aurrekoa baino. Ezkarai destarri da, oso goitik etorri zaio. Zesta hau, erasoan hasteko prest. Iritsi bai, baina ezin bildu Muruak. 6. Joanesentzat. Gestu egin jau zesta hau, ordu itxok bat itxeko. Honek hori izaten dana, berezkua ikesten ez dana, velozidadi bezuretan da, hanketan da badeke, oin ikesi bierro nino. Velozidadi ez bakarrik ez da egiten. Murua, gehitxua, inde dule esalik, Hore, larri zen, baina balekoa izan da. Bolea zesta hauk. Toki txarrera joan zaio. Eta aukera orain Muruak. Ez du alferri galdu. 17 eta 6. Bai, holan aukera bat parkatuz gero jaiot. Eta berriro ere bi tanto segidan egin ezin da gelditu da. Jones Zestau sakea galduta. Aurkariaren baitan dago orain lehen da biziko pilotaka da 17 eta 6. Ezin Joanesek errestoa. 8. tantoa sakez eta berriro esertzera dator. Orain arteko bi geldialditan ez du ezer askorik konpondu. Ez, oin beharrez nekia ekiparik ratxi bestia japurtzearen etorriko zango. Besti goto babile, beroi da bile zine. Berdinketa bakarra partida hasieran. Banakoa, geroztik partziala ikaragarria favoritoaren alde, Arkaitz Muruaren alde. Enana Gamindek
Diario Vasco torneoa irabazi baldin bat zuen lehengo larun batean. Binaka Arkaitz Muruak ere bai. Eta Zaldibarren txapela ateratzeko ez zaio. Asko falta, 4 tanto gehiago egin behar. Asko aldatu beharko luke partidak hori gerta ez dadin. Hori generalin pasten da, alde batin ondo dabilena, bestin ondo biltzen da. Arkaitz Murua oso konzentratuta. Gorka Tolosarekin errepasatu beharrekoak errepasatu eta kantxara etorri da. Beroketa ariketak egiten segitzen du. Eta ez dirudi partidutik ateratzeko arriskurik duenik. Badaki lanak ondo aurreratuta dauzkala, baina bukaera eman behar zaiela. Muruaren sakea. Bihurritutakoa. Eskubiz jarri da botera txaparen gainean moztu. Aidez orain. Joanesek ere alaxe erantzun dio. Ordu Zestauk. Boldeaz defendatu da. Aukeria. Murua. Hirugarren aukera jarraian, onda dejada, iritsi eginda eta sartu gainera barruan, dana bere alde duela orain, Murua, baina ez du aprobetxatu. Zesta iritsiko da, orain arteko tantorik nekagarriena. Bolea ez da ona izan, bote kaskar xamarra egin dio, bere burua saldo egin du Joanesek jokaldi horretan, eraman pelota zaila, barruan, baina iritsi eginda eta tantoa Zestauk. Elkarri aukera asko eman dizkiote tanto honetan. Eta azko behitu sentiezean paudan gogu, sentiek ikusteko tanto batzutenak eta bat honain jabe bintzat, ikusteko moduko. Horrekarik ez, orain goz marka joan, baina lozarta handiak entzun ditugu pilotariek egindako lana saritzeko. Orain bai, Arkaitz Murua esertzera datorrela, eskertuko du bere aurkariak ere. Bezu bonak behan kaponak, sasoi galago izan, baina bizek, bezu bonak eta ibili frontoien. Zestau peholako tanto bat ikin danak eza behilik ez. Bat ikin ez abesta batzuk behilik ez. Minutuko atzena hartzera etorri dira bi pilotariak. Zestauk orain arte egin ez duena egin beharko du. Markagailua estutzeko. Sakez, tantorik ez du. Na falta bi. Bere burua animatu nahian adunakoa. Muruak bi partida jokatu ditu. Lehen da bizikoa Egigurenen kontra, 22 eta 9 irabazi zuen eta final aurrekoetako aurkaria Itu arte izan zuen 22 eta 15 nagusitu zen Gipuzkoarra. Zestauren sakea, jaso nola edo ala Muruak, botela ester eraman urrengoa, bipareta, erdian gelditu zaio. Boleaz txokotik ondo, pilota ezker horman sartu Muruak. Zestau. Altura eman, bere buruari denbora, tanto. 8 eta 18. Badeko genti tanto batzuk inge izango gu ez da upai, okurra eta animetzen da.
Bigarren aldiz egin ditu bi tanto jarraian Joanes Zestauk. Eta hurrengoa egingo balu, estreinakoz egingo lituzke 3. Itzuli dio pilota Muruak. Zestauren sakea. Beharra, bezako ikutu errestu, ze errestasunaz. Goiti bera. Murua, bipareta hori harrapatuko du. Arkaitzek, altura eman nahi izan dio pasatzeko eta lortu du. Gaur Zestauk ez dago bere una. Arkaitz barrez oso ondo. Garneti parestan dugu. Danien tantuk. Gorka Tolosak ezandakoak entzun. Pilota aldatu. Eta 20. tantoaren bila abiatuko da Arkaitz Murua. Hiru tanto falta zaizkio garaipena ziurtatzeko. Herriko sakea, Zestau. Gainera etorri zaio eta ezin minik egin ezkeraiarekin, baina Uzegi armarra berehala entzunta jendearen artean. Ohartu baitira. Aukera hona alferri galduela pilota Luzegi jota. Hori kitxi oitxute dugulako da Lauterdi barruen debiltzen. Binak eta bai baina Lauterdi barruen honino. Teknika gaitxu hartu bida. Muruaren sakea. Ezkeraide sartzeko asmoa zuen, baina pilota erdialdera etorri zaio eta boldea sartu. Ekaldi zaila egiten hasi da gero eta lurrera erori zaio. 9 eta 20. Erreztxo bai, tanto leganti behin inguru inaurrien luzitzeko morukuak hori ondo dago, baina. Gauza biro hiru pentsaitu lapen totetia. Aza esku lehenko beti gora jotoko moruen, gero gaintxu moruen azken nien beti gora zartu. Joanes. Hiruaren falta. Hau da marka. Bai. Zaila partidu hasti hola. Hiru falta inda. Gostantzin bua erregalo batzuk. Azken sakea ateratzera doa Arkaitz Murua. Zestau, gainean gelditu zaio, ona dejada, partida eta finala biribiltzeko. Askoz gehiago izan da, gaur finalean berea eman du garaileak, baina azpek txapelduna behar bada, pena horrekin itzuliko da Enrique Etxera, berea ez duela egin eta berea eman ezean ezinezkoa Arkaitzi irabaztea. Batak lehen ez du lain, jebestiek oso ondo urtotzela gauza danak eta oso ondo jogatu da.
Zer muruak inaben partidu eitia, ez da erreza. Oso ondo joga dute, ganetik pasau dugu estia. Arkaitz murua berela etorriko da. Izerditan amaitu du eta partida jokatu duen elastikoa kendu eta gero berokia jarri du ez ozteko. Abenduen gaude. Bueno, zorionak, Arkaitz. Eskerrik asko. Uste baino horrezago? Bai, uste duen partidu gora eukiko nula eta ni uste opari batzu egin dizkitela, hor bigio irusa falta suerte txarra da gutxingatik da. Bueno, behintzat eta gusto. Berak tantorik ez, sakez, 3 falta eta zu berriz 8 egin dituzu eta agintzen hasi zera beti zure esku zegoenean sakea. Ni beldurre hoixen euken behan saketiken asko emateo eta harrisa duite dut, eta igual gaur suertea alde euke eta nioik saketi batzu sartu izkiot. Eta bueno, hor jokunetan ton batzu egin diteu. Jo bukeran bizka bete inaiz, baina gusto. 2025 ona? Bai, jarra, oantxe bukatu dut, txapelo honekin da, esan, kejatzik ez dau, holaxe urterola izatea linba gusto. Pilota zaleak hasi dira, Arkaitz murua ezagutzen. Bai, hor diario askondare nahiko zea egite dituet, periodikon da horrek jendeako irakurtzeu, eta esan urte hau ona indetela, eta ni gusto. Eta oinak lurrean, oraindik. Bai, hor ez dau, kontrario faltaik ez dau, ikusteat, gaur nik iraziot, baina bihar jodatuko bagenu igual aldrebes, eta hemen ez da hilotzik ze kontrario sobran dare. Urrengo urtean, aurten adina hilotzea koska bat, o? Nahi hori nahi dugu ez, aurten bezala entrenatuko dugu, gehiago, eta importantena aurten egi esan mejoratu da emaitzak onak ekitu da horre betire laundu ite, baina nik uste importantena dela hobetzen segitzea, eta gero urtetik urteare kontrariok maila handi eukiko eta orduan igual emaitzak ez die aurten bezala izango, baina mejoratzen segitzea duzet importantena hori dela, eta hortan saiatuko naiz bintzat. Zertan gustatuko litzatzuko bereziki hobetzea? Beti hain nahi saiatzen gantxoa, azken bola nahiko gustan nahi, baina mani batzu azke besoa atzea otatzeko, eta hain nahiz pixkanaka hori hobetzen, da nik uste hortan, da gero fisiko kire baindik igual kilo batzuk hartzeko gauzket, baina hortan saiatuko behar. Zer horri kontrolatzen zara mania horiek edo zuzendu gara dauzkala edo kanpotik norbetik laguntzen dizu? Kanpotik laguntzeat ez, gorka hor eukietena goti ero, eta gero joki ginetxan izeke bai. Eta nire oan ja kontuatzen naiz, zea da getela, baina bizi guztie olanik joa gantxoa jotzen da azken zaie da olako mani horiek entzea, baina ni uste hobetzen nahi nahizela eta lanin behar gogotik. Zorionak eta ospatu. Eskerrik asko. Arkaitz muruaren hitzak izan dira, pozez zoratzen, gustora bukatutako urtearekin, berehala larean jarriko ditugu, binakako finalean parte hartuko duten 4 pilotariak. Eta berotzen duten bitartean, 2015ko finaleko irudiak ikusiko ditugu. Egun horretan, gaur bezala bete-bete eginda zegoen pilotalekua. Eta Urbieta, Martija, Azpiri eta Olaizola esan genituen txapelaren bila. Bi nafar, bizkaitar bat eta gipuzkoar bat ikusiko ditugu binakako finalean. Gerriko Gorriz, Urbieta eta Martija, Urdinez, Azpiri eta Olaizola. Sakea gorriei egokitu zaie eta pilota ere beraiek aukeratuko dute. Gorri behar kluke pronostikoak. Hasi da, finala Urbietaren sakearekin. Olaizolak frontisean jarri du, moztu Xabierrek aukerakoa dauka hirugarren kuadroan min egiteko. Asko behartzen ari da Azpiri aurreko kuadroetan eta golea segundu errematea. Ez da, ohikoa jokaldi hori. Ez, agora martxeten holan justu nizen dagoena, Egira. Martija aukera izango du Igorrek hor min egiteko, Martijak ezin. Ondo tanto lehenengo gaintzu zabalera eta bolei zulo da, ondo Igor. Igorren sakea, boleaz
Urbieta kanpora. Gantxoa. Goleaz Azpiri. Oinor da biz, atzela ezek izta, batak eta ez bestiek dominetan, holan igultzu bilezkero partidu gorrak muga. Oso ondo utzitakoa. Eina, txaloa Xabier Urbietarentzat. Azpiri. Utzi egin du Urbietak eta ezin Martijak. Horrengoan sartuko da. Dagoan ondo utzitakoa, iritsi Azpiri. Hortxe du Martijak. Atzeratu du, nahiz eta erabat gozatu gabea izan den, ona gantxoa. Otera orain, Olaizolak eraman. Martija. Hau baztertu du. Urbieta. Ezkerrez Martijak zabaldu. Azpirik bipareta indartsua. Olaizola. Ederra. Oso ondo zabaldenako engainau, bezula dejadia. Olaizola. Urbieta, atzera Azpirik. Azpirik. Galoz erantzun dio Elorriokaren erremateari. Hortxe du Urbietak. Jokoan utzi. Aso du Azpirik. Martija. Olaizola. Astea suarrak. Erki atzeratu du. Ezkerrez orain min egiteko aukera. Gainetik pasan nahi. Horre atxukun. Defenditzen ari da gaur Olaizola. Martija. Urbieta bila doa. Txokoan utzi. Igarri egin dio. Eta tantoa gero Azpirik berak. 1988an jokatu zen lehen da biziko aldiz Olazar txapelketa. Bazetak irabazi zuen Lauterdi barruan eta binaka Bigoizuetar izan ziren irabazleak. Olaizola, Martija. Urbieta. Bila doa Urbieta orain, bai. Eukeri ondo hartu arte itxein, behera amaitu, da ondoan amaitu. Arriskoa bazuen ondo iritsi laburragoa, aurrekoa baino, nahi eta horra ateratakoa. Errematerako aukera polita, harrapatu Azpirik, Martija aurrean da, Olaizolarentzat orain. Oso urruti jarri du, Urbietak ezin. Suplente sartute, Olaizola imazen ordez dau jogatute, sartute, ze imazek zelan debutu gaben, lehenengo partidu, bigarrena imaze bera jokatu ban, Olaizola segidu du. Eskapatzen induen da. Ondo iritsi da atzelari gorria, Urbieta eskuz aldatu egin behar izan du. Oso harro utzi du, bere burua saldu. Opalize harra itza. Iritsi da, baina hurrengoa tanto izango da. Azpirin aire sartu dana, entre ditxea eta aia tantu han galdu du. Gero barik han... Zailoak. Xabier Urbietari eta Martijari.
Azken sake atera du Asteasuarrak eta hortxe bukatuko da. Sakez egindako kantuarekin. Oraizola eskubiz jarri da, baina zortziterritik ez izan du pelota frontisera bidali. Eta garaipena azkenean Enrique, Urbieta eta Marti jarentzat. Bai. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat. Hirugarren finala berehala jokatzen hasiko dira. Irudietan dituzuen bi bikote hauek. Gorriz jantzita, Zubizarreta eta Apeztegia. Eta urdinez berriz, Karregal eta Landa. Bi gipuzkoar, Bizkaitar bat eta Nafar bat. Beste Bizkaitar batek behar zuen hemen, Elortzek, baina min hartu du. Bi partida irabazi eta gero, eta pena hondiz, baina ezin jokatu, Enrique. Bai, nun eta diario basko semifinalien eta atzamar puntia. Atzamar puntia eta ezkeo behelegutik nahiz da purtu ez. Gero denpora mordu iten deusanetan. Galditu diario basko eta Zaldi Berko txapelketi bisek. Gau ino ez dago jogatzen.
Karregalekin batera. Urriaren 2an jokatu zuen lehendabiziko partida 22-6 irabazi zuten. Lerena eta Altuzarra Errioxarren aurka. Azaroaren 6an berriz ere Karregal eta Lortz. Ormaetxe eta Ander Garbiñaren aurka 22 eta 8 nagusitu ziren. Eta hirugarren partida Karregalekin Landak jokatu behar izan zuen. Hanak eman zizkieten Apesetxeak eta Santestebanek, baina 22 eta 18 gainditu zituzten. Zubizarretak eta Apestegiak bi partida jokatu eta igaro behar izan dituzte. Lehendabizikoan 22 eta 8 hartu zituzten Mendean Etxeita eta Erkiaga. Eta abenduaren 11an Einaundizeaga eta Landa. Beraz, Unas Landak aurten bigarren aldiz jokatuko du Zubizarreta eta Apestegiaren aurka. Nundi nora joan liteke partida, Enrique? Bueno, ni pentut lehenengo eta atzi nongo dala. Atzien zageruen gerri ongo dala, bata bestia debutetako, zeinei debutut gero hor beste gerra bape badau, ez da gaurko partidu bakarrik. Zeinek debuteu hobeto dabilena, generalien harina debutuko dabela eta ni pentut atzi nongo dala joku asko. Ero aurrien bat Zubizarreta tekniku egu da, bai, Karregalepe defensa ondizedeko eta ondo badauzen, ni pentu partidu gogorra izango dago. Atzelari biak Unas dira izenez eta biak Baikorekin ari dira espaldi entrenatzen. Claro, nada gorako pustu zeinek harrapau hor interesado. Aunque hemen irabaziarren ez dugu esan gure pasauko dienik, hori enpresako tekniku ikuste biaken. Hasi da Binakako Olazar txapelketako finala. Zubizarretaren gantxoa. Botearen zain gelditu da eskubia sartzeko. Unas. Zubizarreta. Apestegia. Zabaletik orain Elizondoko atzelaria ezker hormaren bila. Utzi Zubizarretak. Ies egindakoa Apestegia. Karregal. Onna eskuinka da. Errebote inguruan. Landa. Gehiegi zabalduko da pilota hori. Bat eta utz. Gorri. Pelota zu Apestegia na. Arrapa du leku honi ninjaut. Peloti bonino zegoa portxu eta zera. Jo behinin bida. Zazpizen boti ireinin bidako. Beñat Zubizarretak Diario Baskoko finalerako txartela eskuratu zuen, baina ezin jokatu. Ahoan izan zuen arazo bat medio, baina egun batzuk pasa eta etortzeko moduan izan da Ataundarra. Duela 3 urte Lauterdiko txapela atera zuen hemen, sekulako erakustaldia eman da gainera. Bai. Aristegin kontra. Binaka ere Olazar torneoko finala irabazi nahiko du. Apestegia. Landa. Sotamano Karregal eskatu arren. Gaizka sartu da, atzera Apestegiak, oso ondo. Ordu Beñatek. Gantxoarekin ez du asmatu. Karregal. Atzean nagusitu nahian Unas Landa. Ordu hoi hartzuarrak. Apurka. Nagusitzen hasi nahi. Arroegia txokoan utzitako parada hori. Landa. Atzelariak berriro lanean. Ona gantxoa. Eraman Zubizarretak, atzera Karregalek. Sotamano Apestegiak, hasiera ona izan du finalak.
Bai, beste partidu ginezta noinguek gero ez dakit usan zeiduko da, behazi ondo indi behintzat. Apeztegia. Landa. Karregalek txokoan utzitako horretara ondo iritsi da baina ez dio zukurik atera gero, eta utxa aurrengoa. Gorrien alde kinelak 155, da urdin alde 55. Landa bolada honean dabil azken aldian, eta behar bada horrek ere izango du pronostikoan zerikusia. Karregal Euskadiko txapeldune bera da, eta azti honetan bepizkeiku irabazi dute. Karregal partidu honak egiten dabil. Nipentan gorrion gozala gaur jentia, beti urdinen alde hundiz ez da, 55 da 55. Bueno, alde bizta du jentia. Nazioen ligan ere, nabarmendu zen. Gaizka Karregal. Galda Kostarra. Apeztegia. Ezker Normalen laguntza zerantzun dio sakeari. Ies egindakoa, baina barruan. Landa. Ona eskuinka da. Apeztegia. Karregal bila, baina badazpadare ondo lagundu dio. Unasek, golea Apeztegia. Ezkerkada bikaina izan da. Landarena orain berriz eskubiz. Ezkerrez jarriko da kantxaren erdian Karregal gaiztotu pilota paretaren kontra. Atzera egin behar Apeztegiak. Karregal txokoan utzitakoa, ondo bainat. Unas. Eskuinka da hau ere oso ondo Apeztegia. Gantxori ez da nahi bezain jona atera. Apeztegiaren zat aukera, pelote bat parekatzeko. Karregal, bihurritu egin nahi zuen, baina erdian gelditu zaio pilota eta aprobetxatu duzu Bizarretak atzeratzeko. Ezin Landak, bigarrena Gorrientzat. Kantu gogorra jogatu da baina, oinen jaben zera, gero betako daulapen donik, Ekin luzera, Gorjek fineu, tantu kitxeu galdu. Buena eta naiz da urdinek golpe gehiago gizen, horongo da jarria. Aurrelariak erakusten ari dira, aire ez tantoak bukatzeko asmoz etorri direla Zaldibarra, oraingoz ez dute lortu, baina borondatea badute. Eta atzelarien arteko lehia ikusgarria izan da, lehen dabitzeko tantoetan, eta segi dezala alaxe amaitu arte. Ipar eta Zubizarretak, gelditu eginda kantxaren erdian. Landa. Gora. Gorputza zuzen jarri du, pelota ezker hormatik Gora joan etzekion, baina Gora aurrean joan zaio frontixean. Bai, jotien, joguri ez. Pelota zonuk ideu, ondo jotako moruan. Baina, goiko txapara. Galdutzat hartu diogun bigarrena Landari. Landape jo gehiago ondino, gaztetxu beti zen da, jo errezeku galdu asko. Baina alde horretatik ere ikasi du. Ikasten ari dela ikasten ari dela. Gara, hori esatea nahikoa, pelota errazen hautsa egiteko. Horre bizek ikusi bidabe, egiten dana eta egiten ez dana, galtzen dana. 2 metroko mutil puska,
Ezker eskubi pilota gogor astintzen duena. Etorkizun ona duena. Badute, itxaropena Mutil honengan. Bai. Badeko, ikesten estana badeko horrek, oin ikesti. Keinu Karregalek, gozatu gabea Landak. Ezkerrez egindako bipareta efektuarekin Gaizkak, ona bolea oinetara. Asko behartu du, baina ezin bukatu. Landak atzeratu, ea boleaz nola defendatzen dan, kanpora joango zaio. 2 eta 4, ondo mugitu ditu Karregalek aurrelaria eta atzelaria. Bat ondo hartzen da urdinek, gitxitzen jokatute eta zera, bat ondo hartzen da. Karregale pelota asko iztotza Landai, pelota franku eta horti minasko hilik defensarako, eta ero joteko dugu. Atzelari asko posten da, hemendik 7 kuadronatzetik ibili pelotan, ero aneurrien leguko horrezean pelota hartu, alden ditzoten da. Eta keinuekin ere asmatu du Karregalek. Bai. Veterano txuna bada, Bera veterano txuna, 26 urte. Bestiek zarrena presematu gehiua, 20. 26 da apur bat ikisteko denpori bada. Pilota aldatu egin dute, nor da pilota gilea? Pelotak norena dira, hirugarren finalean. Pumpanak. Beraz, Zulaika eta Zerbinorenak, lauterdiko partidukoak eta hau berez Pumparenak. Baina Zubizarreta. Landa, oso. Atzera Oiartzuarrak, Armarrak entzun ditugu jendearen artean. Hirugarrena, oraingoa Ezkerrez, luze hau ere. Karregal, Zubizarreta. Lesio gaiztoa izan zuen belaunean Ataundarrak. Denbora asko egin zuen kantxetatik aparte. Baina itzuli da eta ari da pixkanaka bere jokoa eskuratzen. Una Xapeztegiak atzeratu. Labur xamar gelditu zaio, baina oso pelotaria da. Elizondokoa. Goleaz Zubizarreta. Ezkerrez baztertu Karregalek eta aukera ona etorri zaio gero. Moti bolea. Easo Beñatek, bipareta hori arrepatuko du, erraz gainera Beñatek eta kontrarasoan min egiten saiatu. Hortxe du Beñatek, eraman Karregalek, defensa lan hobea egin dute erasokoa baino. Biparetaz Zubizarretak bukatu duen arte. Bai, horre, tantu una jogatu da, bai, horre, Zubizarreta beti zena maizua, da oin behorren zena erakutzi da. Horreka, anaiza bizok, horretan horreko jokuen honen ari. Nireitz Zubizarreta da anaia zaharra, baikokoa, aurrelaria, bigarren mailako txapela mordoa irabazitakoa, eta indar gehiago balu Enriquez otelitzateke. Baina hori ikesten estan hori ez dakota ikesiku badako, baina... Ez ikasi eta ez erosi. Ez ikesik ez erosi zilik egin hori. Berdinketa bakarra orain arte, banakoa. Gorriak aurretik dabiltza. Naita atera du erdira Zubizarretak eta tanto. Eskubirotzen dabil dabe eitu aproba batzuk Zubizarretak eta hori pentsatukia ekarri dabena da esumena zaketia. Nik beti pentsatu izan dut, sake hauek aiztoa direla eramateko. Azpitik erdira emanda dihoazenak, erne. Horrezku jorondo sartu bizako, ero zorbaldatik, ero garritik ebantzin pelotiei.
zuzen jo ezkero, eruti zaila izaten da. Zubizarretak, labur ateratako sakea. Apeztegia, oso hasiera txukuna, eman dio atzelari nafarrak finalari. Karregal, ona, oso zehatza izan da txokoan efektuarekin egindako errematea Beñat. Bai. Zubizarreta bertan begiruk idu eta gero berak amaitu. Ederki ikusiko dugu hemen. Bai. Bertan zen, baina ez dio denborarik eman hilda utzi baitu pilota. Eta Unai Apeztegia, Unaxen aita, semearekin hitz egitera. Eta Beñatekin jakina. Eta irudietan ikusi ditugu emakume pilotariak. Arrate Bergara, Leire Garai, Amaia Aldai ere ikusi dut lehen. Miren Larrarte Bera botilero lanetan aritu da. Agrilia. No, nada hori, neskako agrilia frontala lan etortia oso ondo. Apeztegia. Unairen semea. Unai Azpen ibili zen, debuta enpresa horrekin egin zuen, baina azken urteetan Baikoren elastikoa jantzita ere ikusi genuen, gaur egun Baikoren ari da tekniko lanetan. Zazpi eta Bigorri, lehen da biziko etenaldiaren ondoren, 10. tantoa jokatzera atera dira lau pilotariak. Erresto ona, Landarena. Ondo iritsi da eta ederki atzeratu du. Pilota gurutzatuz, Apeztegiak. Landa. Apeztegia. Zubizarreta. Oinetara gantxoa. Botera jarri da eta atzeratu aurrelari gorriak. Gozo, Unax Apeztegia. Seguru, Bape galdu barik eta beti peloti aurrelari zeiken dut orgoizen ipintzen. Ofizioaz. Gantxoa Zubizarretak. Golea luzea. Ez dio besoa atzeratzen utzi Landak eta kexu zen. Bai, ez dut hori nire utza bulta moto. Bai. Ez da kueza kontu betu besuaz pelotaren zego da una. Josean Sagasta, gertati bertara jokaldia ikusi duen epaileak ontzat eman du. Eta tantoa aurretik doazen entzat. Alderik handiena, 6 tantokoa, baintxe duten hau. Atzekaldien atzera joan ikutu zana. Hainoz hori bezuen barrun hartuzko kontra ezu miniteko gona izaten da, tirikaria. Sake ona, tanto, meritua sakatzailearena. Bai, sake ona. Sake laburra. Aurrez beste bat egin du, baina ura lanak eramateko modukoa eskubiz, hau berriz oso bihurria zen. Justo, pasó de Umarri ya. Zubizarretak eta Apeztegiak 9, Karregaldek eta Landak 2. Favorito hemen bildu den jendetzarentzat urdinak atera dira. Baina momentuz ez da pronostikoa betetzen ari. Egia da alde handirik ez dagoela. Egunetik 55 urdinen alde eta 55 gorrien alde.
baina oraindik ez gara finalaren erdira iritsi ere egin. Zubizarreta. Sartzeko aukera izan dezake, oso ondo. Karregali ez dio zertarako aukerarik eman. Goxo utzi baitu pilota txaparen gainean hilda. Bai, Karregale pesabale duz zabala bezaintzio inguri zen daute zabarre enjau lehenengo poizua. Daba behin poizu bat alde bat baina ezkero bestera jutia zaila. Baina Zubizarreta. Landa. Apestegia. Ona. Bi atzelari hauek nazioen ligan finala jokatu zuten. Eta Landa jokatu baino lehen aldatu egin zuen hautatzaileak. Bernaola plazaratu zuen Oiartzuarraren ordez. Garaipena Espainiako selekzioak lortu zuen. Eta bikote haren atzelaria hauxe da. Unas Apestegia. Bila Zubizarreta, ona gantxoa, oso ona. Erraz, ari dira, Enrique. Bai, Apestegia oso partidu ona jogatzen galdu ez, atzi neuntzin. Errula ezei peloti kendu beti, entrega ez. Da fin. Tantu amaitzen. Lan nahin je tantu amaitu, beti noeren aldera tantu. Bigarren erdia falta zaie. Zubizarretari eta Apestegiari. Aldatzen ari da sakea Tauderra. Landa. Karregal. Azken aldian jokoan sartzeko aukerarik ez du izan. Galdako zarrak horrek esan nahi du. Landa ez dela agintzen ari. Asko arriskatutako dejada izan da urrutitik. 12-2. Zerbait egin behar da dukete, Enrique. Ondo urten balotzabe igularrapak. Ze gani ineki deta. Iruditzen zait, animikoki amiltzen ari dote diren edo. Animikoki pixka bat partida galdutzat ematen hasiko ote diren edo. Kezka hori. Ja motibu badek ez animikoki hastako galtzen. 12-2 getantu egin ezin. Eta aurkariak nortzu diren kontuan hartuta, batzutan gorabera gehiago dituen pilotariak izaten baldin badira aurrean, behar bada itxaropen gehiago ere bai, baina kasu honetan oso pilotari seguruak dira aurrean dauzkatenak eta haize alde dutela haien kontra jokatzea. Ezin Landak. Handitzen ari dira zuloa, 13-2 aurretik dira gorriak eta Unas Landa sarre bizian etorri da esertzera. Azarri botili etxako, monbider peloti, monbizako. Hor dauz, da dominio hitu eta gero. Hasiera ona. Eman diote lehen dabiziko bizpairu tantoetan, denak parte hartzaile, denak asmatzen, baina era bat hautsi da, binakako finala, Zaldibarren. Iaz galdu egin zuen Landak berak finala, Egigurenekin, Fernandez eta Lozaren aurka, Errioxarra profesionaletan ari da gaur egun, eta banaka jokatu zuten finalistetako bat ere bai, Enrique, Rekalde.
Bai. Eta duela 2 urte jokatu zutenetatik ere, badira, pasatakoak, Unai Amiano esaterako, Murua eta Lizeaga. Beraz, azken urtetan finalean ikusi ditugun pilotariak hemen, Zaldibarren profesional bilakatu dira. Duela 3 urte eskuza esaterako. Beraz, azken 3 edizioetan finalera iritsitako. Morga burruan izango da. Morga urte bete lehenago. Atzera. Datorren urtean jogatzen da bilenen bat faltako da. Bai. Oso eskuinkada ona Apeztegiak, 14-2. Apeztegiak gogu ez da injerra zetorretxe dute, galdu ez da emoten da dominio egiten dut eta horreta bulta emoteko partidu beste joku bat eta bida. Orekari gabeak aurko lehenengo finala, berdin bigarrena eta oraingoz. Bai, hirugarrenak hirureko. Hirugarrena ere, emozio hori gabea. Ezkerrez jaso du sakea Landak. Gantxoa Karregalek. Apeztegia. Eskuinkada Nafarrak, eskuinkada Gipuzkoarrak, utzi Zubizarretak azkeneko unean, eta hortxe du nagusitzen hasteko aukera Landak, ez du aprobetxatu, baina tanto izango dala ere. Nik uste atzerago jo nahi zuela. Bai, atzera joten funda, ez da ondo jarri, zuluera joda, hori da, ez talako jarten pelota dago, ondo. Atzerako intentzioa zuluera jota, tanto injete, bueno, suerte, kido. Eztabaidaren bat badute Karregaldek edo Landak zalantzaren bat asmatzen baldin badute izan litezke tanto batzuk egiteko gai eta aldea jateko gai. 3-14, aspaldi tantorik egin gabe Urdinak 10-8 partziala sartu diete aurkariek. Berreskuratu du sakea Gaizka Karregalek. Apeztegia. Gora Landak. Oso atzera bidaliko zuen. Azartetan da benien, goiko txapara joten dut. Azartetan ez da benien, bajo ezin. Finali gabe geldituko ote gera, 3. partido honetan ere. Ba, ez dakit, darien pelota hobi hartzie joteko gatsa da. Profesionalen partidutan, jardunaldi honetan, izan dira, halako emaitzak hasieran eta oso bestelakoa bukaeran, eta halako zerbait, espero ezagun hemen gertatzea. Gutxienez, pilotazaleak azken partidarekin gustora joan daitezen. Eskubi zuzen jotako pilotaka da. Karregal sartu behar ikusten du. Goleaz, eskatu Apeztegiak. Da txarra. Hortxe du Beñatek. Karregal, Beñat. Orain bai txokoan, iritsi da Karregal, bipareta, 16. Ezin topo zulorik ezela hangetantu ditugu. Gorjoko ondo jogatzen, Bai. Gorjoko eiren partidu egiten da oso ondo, eta
Lehenloko ez egin horik, eta tanto anitzen. Hor azken unean Karregalek barrura egin du zuzen segi beharrean Zabalera. Eta hor galdu ditu iristeko aukera guztiak. Zubizarreta eta Apeztegia oso aurretik. Landa ezkarrez jarriko da. Apeztegiari motz gelditu zaio, baina pelota txarrik ez dago Elizondokoarentzat. Hortxe duen Nasek, errebotera bialtzeko modukoa. Ez du arriskatu nahi izan, utxe egindakoak bai baititu. Ematera joan denean. Zubizarreta, Landa. Konfiantza gutxirekin orain emateko. Bai, konfiantza, galdu dut koitu pelota batzuk, eta baina frontixen erdizen joten hasi da. Ezkerrez geixiago arrotu du. Karregal, botera jarri, ondo gurutzatu, iritsi da Beñat, goleaz orain Bizkaitarrak. Apeztegia, hau bai, ederki atzeratutakoa. Ondo Landa. Beste bat. Hau ere bai, ederki gurutzatutakoa. Oso ondo. 17garrena. Ez da hobeto jokatzerik, Unes? Unes hobeto jokatzerik ez dako. Oso partidu hona egiten dabil, jentik ikusteko moduen aldi dagoela nintzat, gaur bintzat. Hirugarren aldiz, partida etetera etorri dira. Karregal eta Landa. Lehen da biziko finala. 22 eta 7 amaitu da. Enaraga Mindek irabazi dio Laia Salsamendiri. Bigarrenean, Joanes Zestauk 9 tanto egin dizkio Arkaitzmuruari. Eta aldea oraindik ere handiagoa da, hirugarren finalean kontrakoa espero baldin bagenuen ere. 17 daramatzate Zubizarretak eta Apeztegiak, 3 baino ez Karregalek eta Landak. Bost tanto falta zaizkie Beñati eta Unasi. Sake luzea Atondarrak. Zubizarreta, Karregale deja da. Landa. Karregal. Ondo, Apeztegia. Eskatu eta pelotaren bila joan, begira, errebotean jarriko du. Ez da iritsi, eskua Landak sartu duelako, baina behartuta oso. 18 eta 3 denari da ondo egiten Apeztegia. Ondo eta ondo hartzitu nien, ondo markaute pelotazuk edarra jode, bai, oinbe, 7 gruen boti eritza peloti, errebotera, sartuko zen, jodezpa laua hor. Eolo pelotazu jota errebotera sartzi guztu emoten, zigean ondo jota. Ez erosein sartzen da, bena. Baina Zubizarreta eman egin dio errestuari Landak. Zabalera, Apeztegia. Bizkarra erakusten behin eta berriro Nafarra Gipuzkoarrari. Moztutako orain, Karregalek jaso, Zubizarreta keinu, atzera, tanto. Ezin dute zein.
Ezeurrin desatzi. Keinuarekin begira, tanto erdia. Jokoz kanpo gelditu da Landa eta Dotore aprobetxatu du Apeztegiak. Bukatzetik gertu gaudela ematen du. Gertu dago, 20. gantxoz Beñat Zubizarretak egin eta gero. Partida erdirako Enrique. Bai. Aipatu dugu ja partida irabazteko esperantza gutxireak egin ikusten genituela atzetik zijoazenak. Azken biak falta zaizkie. Utzik Arregalek Landari. Apeztegia. Egoki atzeratutakoa alturarekin. Keinu berriro Zubizarretak. Apeztegia ze pelotaka da jo duen berriro. Dan ari da gozatzen. Bai, dan da gozatzen da pelota honak hartzen ondo, baina ondo jokatzen, eta zer izot. Leloke jakitzin, seguru, eta zer izot. Beñat Zubizarretaren azken sakea izango da. Tanto Dotore eginda amaitu nahiko du, ez du bera nahi zuen tokian ipini, baina nahikoa izan da erantzunik ez izateko 22-3 erabat desorekatuak izan dira, 3 finalak. Emakumeena lehen da bizi, lauterdikoa ondoren, eta binakakoa azkena. Ez dakit, halakorik gertatuko zen inoiz? 3 partidu egolan zertzeik enazako. Baten bai, favorito klaruek izen da Zahalegit Begino, Kinelak eta danak eusen kontra da. Da arepe bizenero, 3 gatu ziren. Arepe kriston frakazu joven. Espaldiko kontuak dira, Zahalegit eta Begino. Bai, arrezkero enazako hortan olako zerreundik ondanik. Una Apeztegia berela etorriko da. Eta berarekin hitz batzu egiteko moduan izango gara. Bueno, Unax, zorionak. Ni esker. Haze partida egin duzun. Bueno, bai, hasieratik ongi sartu gara partidunez, beraiek hor opari bat egin dute eta guk partidun hor segitu dugu eta konsegitu dugu beraiek partidutik ateratzea eta ez aukerik emanez gero partidun sartzeko. Eta gozatu ere egin duzu, Majo. Bai, behin ja hasieran tensatu hasi naiz, baina gero ja bentaja hartu dugunen lasaitu egin naiz eta gero ja disfrutatu dut, bai. Bueno, Unax Landa partida honak egiten ari da, baina adibidez Nazioen Ligan mendean hartu zenuen, gaur ere bai, eta horrek zerbait esan nahiko du Apeztegiaren alde? Bueno, Landa ere asko jokatzen azken aldin, txapelketa asko irabazten nahi da, bizan dutan atzera jobenetakoa da, eta bueno, irabazta ere seinale hona izango da berai, bai. Bueno, urte hona izan da zuretzat, ez? Bai, ez, urtea lesionatu hasi nuen behatza utzita, baina gero, bueno, kontinua izan dut, eskutik ere azken aldian ongi nago eta gustura hain disfrutatzen jokatzetik, bai. Aspaldi Baikorekin entrenatzen, ez dakit aurrera begira ze itxaropen daukezun? Bueno, gure lana afionetan txapelketa onak egitea da, irabaztea txapelketak, eta bueno, hortik aparte ez dago gure esku pauso ematea da, ez. Horren urtean hemen jokatzeko moduan izango zara? Aukera balin badut guztu, etorriko naiz berriz jokatzera, bai. Erki, eskerrik asko. Mila esker zuri. Aukera izateko, afizionadutan beharko du izan, Enrique, eta lehen aipatu duzu bakarren bat faltako dela datorren urtean aurtengo finaletatik, eta bera izan liteke horietako bat, ez? Ba, nik uste hobeit, aspaldizen dabilen partidu egiten da, temporada egiten, atzela ez datik posibilitateak gehizenaz bera ikusten.
Hori ikusi bidabe enpresako teknikuk eta zera, baina honan herrizetatik zer jokatzen ikusten dana, behintzat ondu bera. Aurtengo txapelketatik, zer azpimarratuko zenuke, ez dut esaten gaurkoari buruz, baizik eta oro har, irailean hasi zinetenetik, Enrique? Bueno, partido mordu ikusiku onape, ostantzeko purtena baneka bate, baina nipen, eta zerien positibo izetala. Ze partido onak asko ikusiku, eta jentiaz bebait, jenti posik ibili da, eta urrungorako betzat jenti papel onain llegatu da, eta finaletan ez daude amaitu, baina, zein gotzo ba, beti oten diolako, beti pastan diolako gauzak eta gerbe pasau da. Lehen aipatu dugu, emakume pilotariak etorri direla, 6 eta argazki polita ikusi dugu oso. Sariak ematen hasteko prest berehala izango dira antolatzaileak, garaikurrak eta txapelak mahaiaren gainean daude. Lehen esan dizuegu, 1980 urtean antolatu zutela lehen dabiziko aldiz txapelketa hau, 4 edizio jokatu gero etena izan zen, eta berriro 88an ekin ziotela eta geroztik urtero jokatu izan dute. Irabazteak zeintzu izan ziren, Bazeta, buruz buru, eta Lujanbio eta Pezetxea, binaka. Eta gero gaur egun eta duela urte batzuk profesionaletan izandako izenik handienak ere hemendik pasatakoak dira guztiak. Azkeneko urtetan nabarmentzekoa emanaldian zehar aipatu dugun Muruarena. 3 urtez segidan irabazle izan zela 2021an Morga Etxebarriarekin irabazi zuen, 2022an Eskuzarekin, eta Guairan izan zuen laguntzaile duela 2 urte. Gaur egun Arrasatearra profesionaletan ari da. Eta Morga Etxebarria aipatuta, sariak banatzera etorri da, baita Aitor Elordi ere. Carlos Sergio, Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean, eta herriko agintariak ere bai. Bai, alkatezi, Eneritz bitarte, Inigo Urtenetxe, Bizkaiko Federazioko lehendakari da Morga Etxebarria pelota dize eta Elordi pelota dize. Aitor Elordiren izena palmaresean baldugu? Ez dut uste. Ez. Gertukoa da, lehen parte hartutakoa, baina ez du jokatzeko eta finalera iristeko suerterik izan. Laia Salsamendi irrifartsu dago, behar bada partidua amaitu berritan baino gehiago, baina gaur ez da Zumarragan ikusi genuen Salsamendi bera izan, edo Bilbo Nazioan ligakoa. Ez baitie utzi aurkariak Enara Gamindek sakez min handi egin du, zuzenean tanto batzuk bai eta bestela peloteguan agintzen hasten zen eta nagusitasuna erakusten hasten denean zaila da kontra egitea laukizkoari. Aitor Elordik jarri dio txapela, aurtengoen negarrena San Fermin tornea uste dut irabazi gabe gelditu zela, baina beste lehiaketa gehientsuenetan nabarmendu da nola banaka zein binaka. Joanes Zestau, partida hobea egiteko ilusioz, etorria izango zen adunakoa ere, lanak emantzizkion berriki Arkaitz Muruari. Gaur ere hori egiteko asmoa izango zuen gutxienez, baina oso urrutik gelditu da. Hasieratik erraztasunak eman dizkio aurkariari esate baterako, sakez ez du tanto bat bera ere egin, Muruak aitortu digu, partida bukatu eta gero beldur zela.
Joanesek sake bizia duelako, baina ez du tantorik egin eta 3 falta. Sakez labur gelditu zaizkio 3 pilota. Eta hainbeste opari eginda zailda. Etorkizun handia duen pilotari bati aurre egitea. Oso impresio ona uzten ari da azken aldian Arkaitz burua. Eta lehen berari izan dioguna, Enrique, pixkanaka pilota zalea ezagutzen ari da zein den mutil hau. Bai, hori zartzen, honako datorren urtin behar jokatuko dugu, ondino afezina dut anongo dela. Txapelketi eta papel honaiko dugu normalien, da gero hemen leuterdiko barrukoek asko paseu die, geiza paseu die, binakak da txapeldun urten da bino. Zebetik gora datorrena leuterdikuetan izen geiza dugu binakakuetan urten da bino. Baina binakakun papel honain ez gero juten diegu. Azpi txapeldunak, binakakoan Gaizka Karregal eta Unas Landa. Alderik handiena azkeneko finalean izan da. Esperientzia gehiago, Karregalek olako kolpeak hartuta ere ohituagoa seguru asko bizketan ikusi dugu bizkaitarra eta aldamenean Unas Landa isilik ezpeitu ezer esateko gogorik izango. Eta txapeldunak irudietan dituzuenak Beñat Zubizarreta ederki aprobetxatu ditu aurrean izan dituen aukerak eta Unas Apeztegia partida biribila jokatu du Elizondokoak. Esan digu, atorren urtean gustu handiz etorriko litzatekeela ona berriro jokatzera, baina lehen esan dugu ikusi egin beharko dela, baina behar bada aukera izan dezakela, atozen hilabeteetan goiko pelotari honenen gana gerturatzen hasteko. Bai, urtero itxepa estandei bat ematzuketan, nik urten pasadu genitatik eukere gehien behadeko lapentot, Apeztegia. Atzela izan hori biltzanak, jentie bat abesti eta bai ez, atzen niena munduko ligan bera demostro banonen azala, hemen bebait dabilen lekuetan maila ona emoten dago. Hortxe dituzue, 2025ko Olazar torneoko txapeldunak eta txapeldun ordeak. Irailean hasi eta urterekin batera bukatu da Olazar lehiaketa. Neskak eta mutilak, denak nahaztuta. Horrengo urteko edizioa etorriko da eta horrekin batera gu ere hemen izateko esperantzan, Enrique. Bai, on jogo entzata datorren urtin hemen omiko. Eskerrik asko, Zaldibartik, urte berri on, agur! Agur!